kontzertu ikusten eta prestatu zuten primeran. Eta eskeniko digute da txistungarien markako musika bat egin, bazen horretzen laguntza, egoten musika tresnekin. Orduan. Egin dugu, eta da, anaixanti, euskeraz eta txino, zeratik jaioan eta jitire erakutsi digute. Well,
Nafik erakutsi digu Burkina Fasoko kanta oso polita diri, lehenengo bestuko dute hori, eta gero Estatu Batuetako country music.
Alle Lampen an der ganze Wald.